Kaixo, bideo honetan azalduko dugu feedbacka. Hau da, nola komunikatzen gara gure ikasleekin. Azaldu dugunez, aurreko bideoan azaldu den bezala, erronka baten barruan dauzkagu hainbat ariketa mota. Batzuk dira bakarkako lanak, besteak dira erronkaren hito ezberdinak eta gero zeharkako gaitasunak. Horretarako, gure klarruna erabiltzen dugu eta atasa bat dago ariketa bakoitzarentzat. Atasa honetan, irakasleak zer egiten du atasa ebaluatu. Eta kasu honetan, ipintzen diogu nota bat, 0-tik 10erako nota bat, eta gero iruzkin txiki bat ikasleei atasa horren feedbacka eukitzeko. Ondo egin duten edo arazoak egon badira, ere hemendik azaltzen diegu arazoak, baina kasu honetan arazoak badaude beti feedbacka ematen dugu gero klasean bilera txiki batek bitartez. Bestalde, erronkaren feedbacka eukitzeko ere daukagu atal txiki bat hemen informazioa orokorrarekin eta egiten dugu erronkaren feedbacka. Zer da hau? Google Forms inprimaki bat non galdetzen diegu hainbat gauza ikasleei beraien erronkaren iritzia emateko. Gu irakasle bezala jakiteko zerbait aldatu behar dugun ala ez. Gero irakasle guztiarekin talde guztia aztertzen ditu emaitzak eta zerbait aldatu behar bada aldatzen dugu. Azkenik, hau guztia kontutan edukita, ebaluazio bakoitzean irakaslearen kuadernoarekin daukagu ebaluazioaren nota guztiak eta informazio honekin bilera bat eukitzen dugu ikasle bakoitzarekin eta azaltzen diegu ze nota izan duten zati bakoitzean. Gero beste feedback mota bat daukagu tutore bezala. Tutore bezala bidaltzen diogu ikasleei halako inprimaki bat ebaluazio bakoitzean. Eta hemen hainbat gauza galdetzen diegu eta erantzunekin bilera bat eukitzen dugu irakasle guztien artean eta jarraipen bat egiten dugu eta ikusten dugu zer aldatu behar den, dena ondo joan bada, ikasleen iritzia kontutan edukita. Eta hori da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.